Aurretik Orio nahiko gogor, baina ez dago distantzia hundirik. Behar bada Donibaneko arraunlariak bigarren, San Pedro agian pitin bat atzerago, baina hirurak untzi batetako tarte horretan eta atzerago Zierben Arkizia. Bai, ez dago alde hundirik, San Pedro eta Donibaneko artean hor eola guain begiratuta ez dago diferentzirik ikusterik. Ikusten dena da Zierbana, bere bakarrik egin behar du estropada kontrarreloj bat, alden honen egitea eta burruka beste hirutan dago, Hurbildu gaitezen orain epaileen ingurura, hortxe dira delegatuak baita ere, eta hortxe da Juanan Legorburu lankidea. Ze berri dugu hortik, Juanan? Hementxe da gurekin Iñaki Sarasua, Oriotarra, eta Iñaki, 7 minutu erdi oraintxe estropada hasi denetik, eta badirudi zure mutilak ondo hori dira. Oain arte ondo da, zeiri da. Ikusi, marko da nola dan bukatzen da, baina de momentu ondo guazti. Baina estropa asko falta da eta buelta asko matiaka. Gaur behintzat, kale aldetik, etzen duten kejarik, Jose Luis Kortari entzunion esanaz, hirugarren kalea zuela gogoko eta alde hortatik behintzat gustora. Bai, egile esan, bi erdiko bat nahi genuen, da hirugarren atea iguenen oso gustua. Zein ikuste duzu, guardain arte ikusitakoarekin txairik gogorrena edo? San Pedro baina arte uste nuen garko denboakin, baina de momento Donibane hor dihua eta ez da gio. Aber, ze saltzen manik asko falta da. Eskari asko, gero segitzen dugu. Vale, bai. Mikel, bestalde, bigarren tandako kaleztozketara egin dute eta nahi duzunean hori emateko moduan gera. Aurrera bai, hori azken orduko datua beti da garrantzitsua nahi duzunean aurrera, Jonan. Bigarren tandako kaleak ondona gelditu dira. Lehen kaletik Ondarridi, bigarrenetik Arraun Lagunak, hirugarren kaletik Kostape eta laugarren kaletik Zumaia. Ederki hor ditugu beraz bigarren txandari begira kaleak, Ondarribia lehen kaletik, Arraun Lagunak bigarrenetik, hirugarrenetik Kostape, laugarren kaletik Zumaia. Baina jarrai dezagun, lehen txanda honek ematen duen hurbiletik jarraitzen, 8 minutu 45 segundu orain lehiak eta ziden eskerostik, Orio estropada eremuaren erdikaldetik gogorrari da Jose Luis Erkizia Baserri. Bai, aurrera dijoa eta nik uste berentzako animoa izugarria dela, Besteak bagian zaietzea o begiratuta harren ubera bakarra ikustea psikologikoki oso txarra da. Gero beste referentzi jatorra izaten da Ziaboga. Hor iruditzen da, badirudi atzetikoa zela, baina beti... Bate daki, hori da. Bate, gaizki nagoan pentsakera horrekin asmo horretan, orduan Ziabogan izaten da ja erreferentzi esaktoa, Eta gero jakina, segun eta nola egin maniobra, gero nola hartu berriz ere bide egokia, patroia zemuz moldatzen den, aurrekoaren lana, zuk ainongi ezagutzen duzuna, denak balio du eta hortik aurrera bai dala estropada gogorra. Bai, hortik ja, buelta mantara, badijoa ja... Hor da Orio? Orio, bai. Aurretik Orio, aurrez esan dugun bezala San Pedro atzeratu eginda, Orioren zate 9:44, Doniban ere parean da, 9:48, hortxe da San Pedro baita ere, pasaitarrak nahiko parekaturik, 3 segundutako abantaila du Oriok, eta hementxe da Zierbena orantxe maniobra egiten, 10 minutu eta 4 segundu, ez dakit San Pedro ez zote den nahiko txukun aritu maniobra horretan. San Pedro maniobra txukunago egin du, zergatik ikusi da, naizta gutxillogatik atzetik sartu dela Ziabogara, Donibaneko atzetik eta lentxiago atera da. Horta, San Pedro Ziaboga oso hona eman du, Donibanekoak pixken bat luzatu egin dira, eta hori jo nabarmen aurretik, bigarren atera da San Pedro eta hirugarren Donibaneko. Laugarren, noski Zierbana. Laizter izango dugu Juanan Legorburu lankidea, epaileen denborak zuen ganatzeko moduan, eta hemen dugu berriz ikusita maniobra, Orio argi eta garbi zartu da aurretik, eta oso itxia izan da gainera hauen Ziaboga. San Pedrok aziratik zabaldu eta gero azkar irten dira. Hortxe ikusten da estriborrekoen lana, estriborreko gizonek hor indar gogorra, esfortzu latza egin behar dute Jose Luis Erkizia. Bai, baborrekoak badirudi pixka bat frenatu utzi egin behar dutela, hankekoak mintzat, eta estriborrekak gogor eman, buelta iraunteko. Hortxe ikusten dugu, San Pedro behar bada lehenago xuxendu du untzia. Bai, ala irudi hauetan mintzat. Pasaitarren arteko burruka hor da beraz, eta aurretik Orio. Juanan Legorburu, baldugu denborarik? Hemen naste handi samarra dabilkigu, baina Orioren denbora 9 minutu eta 56 segundu, hori eman dute, bigarren
Donibaneko eta San Pedroren artean hortxe, 9 minutu eta 50 Donibanekorentzat, 9 minutu eta 51 San Pedro, eta Zierbaneren denbora oraindik ez dugu jaso. Bueno, garrantzitsuenak behintzat hortxe ditugu, 3-4 segundu, epaileek Orio eta San Pedroren arteko kasu horretan 5 segundutako tartea ere hartu dute, eta hortxe ditugu oriotarrak, eta hurbilean dira, bai San Pedro eta baita ere Donibaneko arraunlariak. Ez dago arrokeririk, estropada, gogorra izan daiteke amaierar arte, Jose Luis Erkizia. Bai, oraindik minuto askotxo falta dira, eta bueno, naiz eta Ziabogan atzetik antzartu Orio pixka bat aurreatu izan, oraindik gertatzen dira beste 10 minutuia, eta nik uste hor den guzi-guzia botako dula jendeak, ez? Nola batzuk ala besteak. Hortxe dira, lehen kaletik Fontanen agindutara San Pedrokoak. Mikel Zierbenaren denbora ere badugu 10 minutu eta 6 segundu. Beraz, Oriok 9:56, Donibanekok 9:50, San Pedrok 9:51 eta Zierbenak 10 minutu eta 6 segundu. 20 segundu onenak Oriok txarrenari, Zierbenari. Ez da, diferentzi izugarria. Ez, lehenengoan ematen zuen tarte handia zegoela, baina bueno, ez da hainbestekoa. Ikusirik beste hoik honen etxuena bezala jotzen direla, eta Orion segundo pixarroiek, naiz eta gutxi iruditu oso garrantzitsua dira Ziaboga emateko garaira, Aurretik dijoana atzi egiten da, arrotu egiten da, eta bueno, horrela zuazela den ongi ateratzen da. Orio aurretik dugu. Orain patroi lana ere garrantzitsua da. Olatu handirik ez dago, baina jakina. Olatu mutur bat hor